programazioari dagokionez, bai komentatu aste honetan, ostiralean bertan hasiko dela dantza ekitaldiarekin. Denetari dago, Eskurria etxetara iritsi da aste honetan zehar, eta bertan ikusi daiteke abendua bitarte dagoena, eta aldetik bai azpimarratu nahiko dituzke, bai aipagarrienak edo izango direna, bai dantza arloari dagokionez, bai irailaren 14an bertan Graumen Jaunen nazioarteko eta Europako koreografo prestigiodunak sortutako 4 pieza izango ditugula ikusgai, edo urriaren 20an Martin Zalakain Ardia Dantza taldearen eskutik, Pio Barojaren Zalakain abentura idazlana oinarri hartuta izango dugune dantza ekitaldia. Erakusketak ere izango ditugu, epe laburrean, orain eta ostiral honetan irailaren 14an irekiko dana Euskaraldiaren ekimenaren inguruko erakusketa bat izango da, eta azaroaren 23tik abenduaren 29ra Turtxuelo argazkilaria duindarraren funtsaren erakusketa. Dakizuenez, funtsa hori Alduingo udalera pasata izan zen, iaz okerrez banago, eta horrekin erakusketa berezi bat prestatu da, eta hemen izango da ikusgai. Baita ere antzerkia izango dugu, urriak bostean edo Ulindarrak obra adibidez, edo aurrentzat ikuskizunak ere prestatu dira. Bai urriak 21an kontzertu batekin, edo abenduaren 16an euria antzez dara Markelin antzerki taldearen eskutik. Eta kontzertuei dagokionez, hori den bezala, arreta berezia jarri zaio programazioan, eta gu bai bat aipatzearren, komentatu nahiko nuke, Santa Ceciliako egunaren testu inguruan, azaren 25an, Alberto Agirre Alduingo Abesbatzari egingo zaio omenaldi kontzertua ere iragarri nahiko genuke. Helburua da web orri berria aurkeztea, gaztero.eus web orria, uste hemen antzean dakazutela, bai. Eta, web orri honetan ikusi alde zuen bezala, jasoko dugu gazterok duen agenda oparoa, bai erakusketak, bai musika, bai dantza, bai antzerkia, eta programazio guztia, baina horrez gain ere kale programazioa ere erakustera ematea ere da gure helburua, web orri honen bitartez, eta gunean buruz informazioa dago, eta bazkide nola izan ere bertan tokatu alda. Ostegunean 7an dantzapoteoa egongo da, Basterotik hasiko da, eta Zumea plazan bukatuko da, eta hori ere aipatzeko. Eta gero bestalde, badago beste ikuskizun oso berezia dana, eta aipatu nahiko nukeena, azaroaren 16an Fritz Konpaini dator, konpainia hau Madrilgoa da, eta oso konpainia berezia da, kide gehienek Down sindromea barkatu dakate, eta dibertsitatean oinarritutako konpainia da, Madrilekan esan bezala etorriko dira, eta konpainia profesionala da, eta egun horretan bertan goizean eskolekin egingo da emanaldi berezi bat, eta gero beti bezala emanaldi irekiago aurkiko dugu. Aurreko urteetan bezala, pintura eta marrasketa ikastaroa jarriko dugu martxan, baita ere arte aplikatuak eta egurtaia, eta beste bi ikastaro berri jarriko ditugu abian aurten. Sormen idazketa tailerra eta kartoiarekin egindako lanak. Izan ematea, gaur bertan hasira, gaur iazko ikaslentzat eta hurrengo astean 17an hasiko da baita ere izen